Liberalismoa, askatasun individualak azpimarratu eta gobernuen botere kolektiboaren mugatzea bultzatzen duen ideologia. Sare sozialetan naiz hedabideetan bogan dagoen korronte honek erakarrita, Argentinarrek egungo liberalismoaren erakuslerik adierazgarriena izendatu dute haien presidente, Javier Milei alegia. Askatasunaren alde dagoelakoan, Mileik osasuna edota hezkuntza liberalizatu izanagatik paparra atera du Davoseko mundu ekonomia kapitalistaren foroan. Bertan ere, homosexualak pedofiloak direla esan dio munduari. Askatasunaren alde dagoelakoan, Mileik homosexualen kontra egin du. Gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papilla jaten, beldurren aurren, heldu makila eta guazen, pareta mila dauzkeuta gure paren, eta erresa estan arren, karetak endu. Kaixo, ongietorriak aterpe saiora. Gaurkoan homofobiaz eta lesbofobiaz hitz egingo dugu, eta horretarako 3 gonbidatu ditugu. Ongietorriak, Kepa Jekora, Ana Jaka eta Oskar Sada edo Gomi. Ongietorriak. Eskerrik asko. Hasieran entzun dugun moduan, gaur egun zabaltzen ari den neoliberalismoaren joera hontan, badago kontraesan argi bat, ezta? Alde batetik, beti ikurri moduan eramaten dute askatasunaren ideia eta askatasunaren ideia di esker, erakartzen dituzte mugimendu pila haien ideologiara, eta aldi berean askatasunagatik edo mugatzen dituzte eskubideak. Orduan, hor badago faltsukeri bat eta kontraesan bat. Nola ikusten duzu egoera hau? Bueno, Milei aipatu duzu, baina, Milei ez da bakarra, ez da? Baina Mileiren kasuan bada gauza kuriosoa. Ze hasiera batean, Argentinak bera aurkeztu zenen hauteskundetan, bere hitzak berez ez ziren LGTBI komunitatearen kontra, bere akzion eta bera oso politika neoliberala, eta gu gainera, alde horretatik garela, erosleak, eta etzuet. Eta orain bate egin du, mundu mailan dagoen oldartze kontserbadore batekin, ez da? Eta gainera, bere egin ditu, Trumpek esaten dituen mezuak, Melonik esaten dituen mezuak, edo Orbanek esaten dituen, ez da? Orduan, garbi dagoena da mundu mailan badago olako oldartze bat, neoliberalismoarekin bat datorrena, baina asko sakonagoa dena, ez da? Horra da, ekonomikoa eta atzera pauso morala ere bai. Nik uste dut dala joera bat, botere batzuena ez dutenak mugarik nahi, orduan giza eskubideak muga bat dira. Azkenean, horiek errespetatzen, edo errespetatuak izan daitezen, neurriak hartu behar dira, dirua gastatu, nahi desuna, ez? Eta batez ere personak errespetatzea behar da.
lehenengo kondizio bezala, eta haiek bere askatasuna ez da hori, ez da askatasun hori. Bere askatasuna da, nik nahi dudan egin nahi dut mundu honetan ekonomikoki nire interesak zabaldu, eta ez dut mugarik nahi. Orduan, eta gainera horrek emate dizkie boskak. Ze aldi berean ari dira, alde batetik bere interesen alde jokatzen, eta beste aldetik ere, muga horiek zalantzan jartzen, giza eskubideak zalantzan jartzen, eta beste aldetik diskurso hori gutxika bustitzen du gizartea, eta orduan boskak emate dizkiete eta boterea mantentzen dituzte, osea, joko borobila da, zentu hortan. Bai, nik esango nuke gainera, zuk esan duzunaren arabera, pentsa liteke, horrek ez duela bozkarik ematen, zen azkenean zalantzan jartzen ari ditugu, suposatutzat ematen genituen ideia batzuk, ez? Errespetua, oso ideia simpleak diruditenak, baino aldi berean zalantzan jartzen ditugu, eta seguruenik hori bada orain buelta eman diogulako biktimizazioari, eta heteronorma da biktimizatzen ari dena, eta heterosexual pila dira biktimizatzen ari direna kontu honekin, eta hori gabe ezingo litzateke horrelako errealitatea ulertu, ez da, Goñi? Olako erantzuna, nire ustetan badauka zera oso konkretua, beraien poterea kolokan geratzen da, edo bere gizarte eredu heteropatriarkala edo cis-heteropatriarkala kolokan jartzen da, azken finean, aurreratu izan ditugun ez bakarrik eskubide legalki edo legalen bidean, baizik eta izateko maneran, ja gauzatzen ari dira, beste izateko manera ezberdin batzuk, eta gainera badute jendearen, familia guztietan badira, badugu ere bai, horrek ere permeatzen du gizarte mailan, eta badu indar bat, ez? Eta hori ez aile bat ere konbeni. Horregatik biktimatzat hartzen dute beraien burua, zen da privilegioak hartzen dituzte. Eta hori da diskurtsoa, privilegioa, beldur hori da privilegioaren galeraren beldurra. Ja, baina oso ongi jokatzen dute, zen nahi dut. Oso ongi asmatu dute nola egin. Hau da, hor badute sare potente bat, hor badute komunikabideak, telebistak kriston egiten ari da, eta gainera eskuinak baditu bere hainbat baliabide hor direla egunkariak, direla telebistak, gero ere sare sozialak, eta adibidez, Elon Musk zera isa erosi duenetik, edo Twitter erosi duenetik, eta ikaragarri dira horrelako mezuak. Eta mezu horiek gainera badituzte gero ondorioak, ezta? Eta gero, erabiltzen duten estrategia izaten da, gezurretan eta oinarritzea horrelako gauzak. Aski da, kasu bat izatea horrelako, eskandalagarriaren zerbait idatzeko, edo bestenaz asmatzea, berdin dio. Egia du gezurra hotzen, ezta? Horrean da, fake news, ezta? Oso mezu laburrak egiten dituzte, sentimentuetara jotzen dutenak, eta gainera, jendearen nahasmendua eta helburu sortzea dutenak, ezta? Orduan, hori guztia sartzen duzu koktel batean, eta gainera geratzen da. Eta nik batzuetan esan izan dut, ezta? Horrelako mezu laburrak eta mezu erraz horiek edo nork ulertitzake. Gu berriz, geure mezuak ematen ditugunean, hor, erabiltzen ditugu askotan jendeak ulertzen ez dituen hitzak, hori batetik. Eta gero bestetik ere, oso luzeak gara gure planteamenduetan. Baina bizitzak berak komplexua delako. Hala da, baina berai jotzen dute errezenera, jotzen dute gainera beldurra dute hor, eta gero privilegio hitza aipatu gabe, esaten dute oren gu garela biktimak. Gu biktima gara, gure bizimodua, betikon bizimodua desagertu da, eta gainera hor egiten dute gainera bi bide paralelo. Xenofobia eta LGTBI-fobia. Gure lehengo bizitza desagertarazi duzue zuek. Bai, eta komeni zaien momentuan erabiliko dute gure defensa pinkwashina egiteko edo kontrakoa egiteko. Azkenean, ez daukate, nik uste dut batzuk edukiko dutela igual diskurso bat, eta horrekin bat egingo dute bere barruan, baina beste askok erabilera hutsa iruditzen zait, iruditzen zait oso fuertea, erabiltzea konstienteki badakitelako horrek ematen diela botere bat, eta bai. Aipatu duzu pinkwashinga eta baita ere hemendik aipatu da xenofobia, bi ideia hauek esango nuke orain bat egiten dutela argi eta garbi Israelen. Zen Israelek erabiltzen ditu biak,
Palestinak beste modu batera irudikatzeko eta modu horretan bere edo Israelen alde posizionatzeko, nahiz eta ikusten den oso argia dela gizartearen gehiengoa kontra dagoela. Orduan, bai, badago kontu hauek erabiltzeko modu nahiko maltzurra eta nahiko agerikoa aldi berean, ez? Zuen gandik edo oso sentsibilizatua dagoen jendearen gandik, baino hemen arriskutsua da batez ere gazteendako horrelako mezuak ez dituztelako desberdintzen. Europan bertan ere askotan bortzatzailetzat hartzen dira persona migranteak, ez? Osea, bortzatzaileak hemengoak ez balira bezala. Holako mezuak ere zabaldu izan dira. Eta, bai. Bai, eta Palestinaren kasuan garbi dagoena da, ikusarazi nahi digutela eta palestinar guztiak homofobak edo LGTB-fobikoak direla, eta Israelgoak berriz ez. Ni ona naiz, horretan izan ginen, brigada baten izan ginen, orain dela urte batzuk eta ni buruan dut, hor badago auzo bat, non gizon eta emakumeak ezin ginen espaloi beretik ibili. Eta are gutxiago, hor garbi dago, zein den emakumearen papera, zer den LGTBI kolektiboaren papera, eta horre badago jendarte baztertzaile bat. Egia da, gero Tel Aviv bezalako hiri handi batean urtean behin aukera ematen zaiela horrelako desfileak egiteko, baina hori eskaparate huts bat, gero esateko gu gara zuen defendatzaileak eta inguruan dauden hauek etsaiak dira. Etsaiak eta gainera eta ezin da bat egin horiekin, ezta? Erabilpen hori nazkagarria da, eta are nazkagarriagoa da, ze Israelgo gobernuak eta poliziak gainera gure kolektiboko Palestinako pertsonak hartzen ditu eta mehatxu egiten die, eta salatari izan ezean, orduan, familiari esaten diote maritxoa dela, familiari esaten dena zer den, ezta? Orduan, horrek garbi islatzen du, zenolako estrategia erabiltzen duen, eta garbi geratzen da, zein den benetan gure aliatua, eta norden gure etxaia. Eta garbi dago, Israelgo gobernua gure etxaia dela. Asko hitz egin dugu orain arte diskurtso hauek duten oinarriaren inguruan, baino ondorioak, ez? Zen batez ere zuek Euskal Herriko sexu askapenerako mugimenduan zaudetela, ikusiko dituzu eta biziko dituzu zuen egunerokotasunean, honek baduela nolabaiteko eragina, ez bakarrik maila teoriko batean, edo bozketan, edo baizik eta egunerokotasunean. Zer realitatea topatzen duzu? Eta hori, hortaz ditzein baino lehen, nik bai esan nahiko nuke, feminismoan bertan nola, zorionez, Euskal Herrian ikuste dut oraindik ere kostako dela, baina badala bustidura batez, hainbat feministengan, diskurso retrogrado hauek sartzen nahi dira, eta hori, transfobia eta emakume izateko edo gizon izateko, oso diskurso bitarrak, emakumea zer den esaten digutena, lesbiana zer den esaten digutena, genero espresioa nolakoa izan behar den, eta beste guztia, ez dakite, pizka deslegimitatzen ari dira, ez? Eta orduan, ostras, hortan, ez? Etortzea eskuinetik, bueno, ez dakit, badakigu, ez? Baina etortzea gure feminismoaren ikurra altzatzen duten horien gandik oso gorra. Medikalizazioa itzultzen da, deshumanizazio prozesu bat da pertsonekiko, transpersonekiko, eta horrek egiten duena da, hori da Israelek egiten duena Palestina gerrerekin, ez? Palestindarrak animaliak dira, akatu ditzazkegu, ez dira gu bezalakoak, ez? Badako olako diskurtso. Zagertatzen zaigu marikei, boierei, bagatu zela ere bai medikalizazio doktrina batetik, non eta purtu da, modu batean, hori gainditu izan dugu, eta baina oso barneratua dugu, ez? Eta orain arte, gauden bezala, ere gure bizitzetan ere badaukana nahiko barneratua dugu, eta ez ditugu bat ere laguntzen gure bizitzak askeagoak izateko. Adibidez horrek nabaritzen da, lesbofobia barneratuan edo homofobia barneratuan. Ez, non eta beldurrarekin bizizira, ezin ditzazkezu gauzatu pila bat gauza zen edo zure buruare ez duzu bat ere maite. Momentu batean, ari gara, momentu batzuetan, non eta garaipen edo aurrera egiten dugun,
baino, diskurtso hauekin gertatzen dena da, armarizazionuntz eramaten gaituztela, guzti hori ez, baina bai, erraminta askorik ez duten pertsonei horretan eramaten gaituela, ez? Bai, hori da ni gehien bildurtzen hauena, armarizazioa. Lortu dugu urte hauetan guztietan eta lortu dugu borrokaren eta alduntzaren ondorioz lortu dugu kalean egotea. Lortu dugu esatean orgaren eta gainera edonoren aurrean, ezta? Batzutan beldurrak beldur, baina egin izan dugu, ezta? Baina orain, eraso horien ondorioetako bat izaten da hori. Zure genero bereko pertsona batekin adibidez, igualetzara ausartzen, kaletik eskutik joaten. Igualetzara ausartzen edo zein tokitan esaten maritxoa zarela, edo trantzarela, edo dena delakoa, ezta? Eta orduan, garbi dago, erasoiek ezitzaileak direla, ezta? Esaten digute nola jokatu behar dugun, esaten digute noiz hitz egin behar dugun gure sexua adierazpenaz, eta noiz hitz egin behar dugun gure bizitzaz. Eta gainera hor badago, ez etzait inportan horrekin eratzen zaren. Ez etzait inportan orden zure bikotekidea hori, eremu pribatukoa da, baina eremu publikokoa da heterosexuala baldin bazara, ezta? Orduan, garbi dagoena da, bai gugan eta bai da gure inguruan ere horrelako mezuek hartzen dutela indarra, ezta? Ze mutiko da neska gaztiei ere, ni seguro naiz etxean eraso bat sortatzen denean esaten zaiela, kontu zibili, ez nabarmendu sobera, ezta? Eta hori kezkagarria da, ze azken filan berriro eraman nahi gaituzte eta araura. Berriro ezarri nahi dute haien morala. Eta guk garbi duguna da moraletik etikara egin nahi dugula salto, ezta? Morala da kristauendako, morala da erlijio batean sinestu dutenendako, baina guk bestelako oinarriak ditu gure bizimoduan eta bestelakoa defendatzen ditugu, ezta? Eta armarizazioan, niretako hori da kezkagarriena. Ze egia da, atzera pausuak izaten dela legeetan. Egia da, hainbat esparrutan izaten dela atzerpenaz, baina niretako importantea da gu alduduta izatea eta izatea benetan garen bezalakoak edonoren aurrean. Eta zentzu hortan, netzako oso kezkagarria da, eskoletan adibidez, hor, kriston lanaz da egin, oraindik nik uste dut, asignatura hori pendiente dagoela oraindik ere, sexu heziketa eta giza eskubideetan heziketa duin bat ematea eta gai hauek ateratzea eta personak eta aurroiek dian bezalakoak izateko tresnak ematea. Eta horiek eman ordez, jarraitzen dugu, gainera eskuinak sartzen den leku bakoitzean, hori da erasotzen duen lehenetariko gauza bat, ez? Liburutegietatik halako liburuak kendu, eskoletan halako programak kendu, eta orduan aurroiek zer? Osea, betiko erreferente bitarrak jasoko dituzte, neskak hemendik, mutilak hemendik, eta hori da netzako oso kezkagarria, ze bai. Gu garen bezalakoak izatea, gure kasuan, nire kasuan bintzat eta zuenetan pentsatzen dut berdintxu, asko kostatu zaigu, eskolatik pasat... Bizitza oso bat. Osea, kriston lan bat egin behar dezu eta sufrimendu askorekin, eta nik sufrimendu hori ez den nahi, aurroientzat, eta nera bai hoientzat. Eta bullyinga zaratago, osea, barneratutako homofobia hori ez ulertzea nor zaren, osea, bizitzeko eskubidea azkenean, ez? Gure bizitzek ere... Izateko, ere bai. Hori, nola? Izateko eskubidea. Izateko eskubidea, diren bezalakoak izatea. Eta, hori oso bai, iruditzen zait. Biolentzia eredugarria aipatu da, bullyinga, beldurra, armarizazioa, ikusiko dugu kaleek zer dioten honen guztiaren inguruan, eta orokorrean homofobiaren inguruan, eta horretarako pasako gara kale hotxak ikustera. Batzutan uste dut, onartzen den, uste dut beti zaila dela. Baina, azkenean baldin baduzu norbait ere familian, uste dut onartzen duzula. Estigma sustatzen, aztertzen kolektibo hori, eta señalazio oso txar bat bermatzen. Azkenean eragiten dugun pertsonek ez dutela bere sexualitatea libre bizi. Sexualitate edukazio bat izaten. Familia importantera da, gurasoak etxean, eredugarritasun batez ekidinez, eta eskolan ere bai, gauzak zabalduz eta landuz.
Seguruenik hori pentsatzen beraiek sentitzen dituzten gauzak txarrak direla edo estigma bat sortzen eta nire esanez ez da bat ere onuragarria sustatzea situazio edo komentario homofoboak. Atletik bueltan aterpean gara berriz ere, eta entzun dugunaren arabera, jendea sensibilizatuta dagoen batean, baino sensibilizatuta daudenak ere, badakite ez dela erraza pertsona homosexual batek bizi behar duena beraren bizitzan zehar, eta segurenik zailtasun gehiago izango duela bere bizitza normaltasunez garatu ahal izateko, ezta? Honek planteatzen ditu arazo ezberdinak, zen alde batetik ikusten ari gara, esan dutenaren arabera, arazoa ikusarazi egin dela azken urteetan, eta aldi berean ezakit atzera pausu bat ematen ari den, edo olatu erreakzionarioa horren ondorio bat den, edo zer gertatzen ari den, baino argi eta garbi dago mundu guztiak oraindik badakiela edo konstiente dela, ez? Zailtasunak badaudela gehi edo lesbiana bezala identifikatzen den pertsona batentzako, ez? Eta hor armarizazioa hitz egin duzu. Ni alde batetik konte naiz, horra atera diren eta testigantzekin, ezta? Konte naiz, oraindik bada jendea ikusten duena diskriminazioa, ezta? Eta zailtasunak, ezta? Eta hainbatek edo gehienek edo gehienok aurre egin behar diegula zailtasun horiei, ezta? Egunerokotasunean, ezta? Baina horrekin batera nik esan nahi dut, horre badela ikusgarritasun, ezta? Jendeak badaki existitzen garela, ezta? Afrikan eta hainbat tokitan esaten dute eske hori ez da hemengo kontu bat, ezta? Hemen ez dago horrelako jenderik, ezta? Orduan, bada agendan dagoen zerbait, eta gainera, ni seguro naiz, denok ezagutzen dugula, LGTBI kolektiboko norbait, ezta inguruan, familiakoa, alde horretatik eta nik dut aurrera pausa eman dugula. Eta niri gustatu zait, ez diodala inori entzun, gaur egun ja erdietsi dugula benetako berdintasuna, ezta? Hor badago ustezko berdintasun berdintasun Disney deitzen dut, ezta? Eta ematen du ja gizon eta emakumeen artean ja ez dagoela bereizketarik, ja denok berdina gara, eta LGTBI jendea ja ez dago diskriminaturik, eta ja denok berdina gara, ezta? Hori, zorionez ez dugu aditu, ezta? Baina uste hori oso edatuta dago. Eta gainera, hortik abiatzen dute gero urrengo diskursoa, eta orain zer gehiago nahi duzue, ja baduzue ezkontzeko eskubidea, zaituztete kartzelan sartzen, eta egun ja badituzue edozein personak dituen eskubide berberak, ezta? Hori gustatu zait ez entzutea, ezta? Bueno, horrendik ere hori islatzen da zailtasuna esan beharra, espero da guk esatea. Bai. Esan beharra. Heteropresuntzioa. Hori da. Kontrakorik esan ezean heteroa zara, eta cis. Bai, hori da. Orduan, hor ez dira testigantza asko, parte zarrean, baina behar bada, Carlos Hirugarrenaren akaberan hor inguru horretan egingo bagenitu, igual bestelakoak entzungo genituzkela, ezta? Baina nik dut ematen dut dela gutxienez hitz egiteko aukera, bai. Heteroaren presuntzioa aipatu duzue hemendik. Iruditzen zaizue heteronormaren buelta bat dagola eta honekin lotuta baita ere genero rol tradizionalen buelta bat, edo momentu honetan kezkatuagoak gaude gai hauekin eta konstienteagoak. Nik uste dut, bada erraiten duzunarekin, arrazoia duzu, ari garela itzultzen horretara, edo saiatzen ari dilera horretara itzularazten, nik uste dut, batzutu gara, 100%tik izatera betiko oroitzen zizten, nola erraiten zuten. Marikak eta boieroak gara gizartearen 100% gara, ezta? Pasatu gara 100%. Eta hori ez da guk asmatutako gauza bat, baizik eta inkesta bat egin da, non eta ikasleekin egin duten, eta bere ikasle horiek 100% esan du beragiek ez direla heterosexualak. Ez dut aipatu zer diren, baina erran dute ez direla heterosexualak. Orduan, momentu batean ja, rollo aldatzen ari da. Orduan ja, ez gara horren minoria aldatzen dira paradigma guztiak.
Ordean, horri erantzuten ari dira. Bai. Ez? Eta hor dago ere nik uste dut zapuztenari zaie egitura hau. Bai, saiakera ez, mezuak ez dute realitatearekin bat egiten. Bai, eta badago gazte jende asko, hori, genero araua, ez bakarrik hetero araua, genero araua bera, zalantzan jartzen ari direnak, eta bere genero espresioa ere oso anitza da gaur egun. Ari nahi hitz egiten... Baditugu bi aldeak. Bai, baino badago aldi berean erreakzio bat oso gogorra horren aurrean, ez? Baina bai erreferente piloa dago gaur egun, bai telebistan daude, erreferente tradizionalak eta pixka bat buelta hori ematen saiatzen ari direnak, baina baita ere ditugu beste, ez dakit. Oldartze. Late show batean, agertzen dira homosexualak, queerrak, esbitarrak, askoz ere, eta nik uste talde horretatik asko irabaz. Erronka izan daiteke zagertzea egiten beti paper hori baizik eta, batez ere diot narratiban eta filmetan eta baizik eta, igual pausu hori falta zaigu normalizaziorako. Baina narratibo horretan orain arte erakutsi digute alde batetik. Maritxoak ginela oso simpatikoak eta oso divertigarriak, bai? Hori batetik. Eta, ez dugu zertan. Ez dugu zertan, ez da? Eta pelikuletan eskotan izan da, batira horrelako ardatza eta horren inguruan, ez da? Baina, izan daiteke edozein pelikulatan agertzea auzokidea eta ezagizer, Maritxo izatea, edo persona transbat izatea eta ez izatea. Orduan, egin behar duguna da, ikustea gure askotarikoa garela, ez da, anitza garela, eta orduan, mota askotakoak egia da, eta horretan ere, ez dago horrelako ereduk bakar Maritxu guztiak ez gara ezberdinak, eta egia da, azken mola honetan, horari garela mugimenduan, transbiboio-marika mugimenduan, edo egitegi mugimenduan, ari gara ezberizten zer den gai eta zer den Maritxu edo marika izatea, ez da? Ze horre ere badago jarrera politiko bat, ez da? Orduan, hor Maroto eta hor Marlaska, horiek ere homosexualak dira, baina, Homonor bat. Baina eske ni naiz identifikatzen horako pertsonekin, ez da? Bai, denetari dago kolektiboan, eta gu ere bereizten ditugu lesbianak eta boierak. Euskal Herrian batez ere bereizketa hori egiten dugu, ez? Eta boierak ginateke lesbiana politikoak, ez? Edo pizka gure ustez hobeto kokatua gaudenak, esango dut. Orduan, bai, anitza da kolektiboa, anitza da mundua, baina diskurso guztiek ez dute balio bera izaten, ez? Nik uste dut, momentu honetan ari garela bizitzen polarizazio bat alde batetik, gero diskurso anitzak, eta orduan hor gaude gu, hor daude homonormatiboak, eta, bakoitza bere diskursoak, baina denak ez dute balio bera, ez? Eta guk indartu behar ditugu, guretzako giza eskubideen defentsan dijoaztenak, ez? Mezu baikor horrekin agur esango dugu, eta elkartuko gara berriz aterpean. Homofobiaz eta lesbofobiaz ari ginela, gorroto mota ezberdinez luze eta zabal mintzatu gara. Itxuraz, asko porrotaz, baina gutxi garaipenaz. Hala ere, ez ditugu irainak aipatu. Ez da harritzekoa. Kepak, Anak eta Gomik beren burua iraganeko irainen bidez definitzen dutelako. Harrotasunez. Ez ditugu soilik bi gay eta lesbiana bat izan gure platoan, baizik eta bi marika eta bollera bat. Beraiena da garaipen. Horregatik jartze gaitu edietan, da danak die barbitaken telebista talizkarietan. Zaitezun aurran begietan, Disneyen maitasunaren